zolagunak, ni zeira naiz eta nire esperimentua erakutsiko dizuet. Etxeko tatuajeak, beharrezko materialak. Urbotila, taperra, pizarrezko rotulagailua eta goilara. Lehenengo pausua hartu taperra eta ura bota taperran, erdiraino. Lista. Bigarren pausua hartu goilara eta errotulagailua eta margotu. Orain hartu goilara eta jarri uretan. Eta orain agitatu eta horrela geratuko da. Despegatzen da. Eta gero jartzen duzu eta da tatuaje bat. Jarri esku uretan eta jarri. Tatuaje bikaina. Oso ondo zaira. Eta da tatuaje bat. Eta nahi duzu kentzen da horrela, urarekin. Hau gertatzen da, zergatik nola ez du pesatzen asko, jartzen duzunean ura flotatzen du. Txalo bero bat zaira. Oso ondo.